Basa jaun. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Zagi jakinen duzuen, baina gizakiok nomadak ere izan gara. Eta erraten dutenez, aspaldian, Europako iparraldean bazegoen nomada talde bat, eta glaziazioak eta hotzak hasi zirelarik, hasi ziren polliki jeisten Europan zehar. Polliki pasazituzten gaur egun Alemania edo Frantzia bezala ezagutzen ditugunak, eta Lapurditik sartu ziren Euskal Herrira. Bertatik, Nafarroa ukitu eta Euskal Herriko bihotzera iritsi zirelarik. Erraten dutenez, haietako batek begiratu zuen alde batera eta bertzera, eta ikusi zituen gaztain ondoak, pagoak, aritzak, errekak amuarrainez beteta eta momentu batez, lagunei begiratuta erran omen zien. Eta hemen gelditzen bagara? Eta hemen ere ikitzen badugu gure txokoa? Eta lehendabiziko aldiz, nomada taldearek begiratu zuen ingurua, eta maiten mindutzen txoko hartaz, eta erabaki zuten baietz, saiatuko zirela. Eta polliki hartu zituzten zakuak, zabaldu, eta atera zituzten arropak, janaria prestatzeko erramintak, eta lanerakoak ere bai. Eta garai hartan, aizkora erabiltzen zutenez, ura hartuta hurbildu ziren basora, eta hasi ziren zuhaitzak mozten ondotik etxeak eraikitzeko. Eta gogotik aritzen ziren zinpita zampa, zuhaitzak erori arte. Eta ondotik saiatzen ziren alik eta xuxenen, enborro batate behartzea, bata bertzearen gainean jartzen. Baina lehenago edo beranduago, sokekin ongi estututa ere, raust! Erortzen ziren paretak lurrera. Gazte batzuk behin, ikusirik, udazkena gainean zela, joan ziren basora gaztaina batzun eske, onjo batzuk biltzera. Eta lako batean, zuhaitzen artean, ikusi zituzten etxola batzuk. Etxola hauetara hurbiltzean ohartu ziren, bertako paretak zuzenak zirela. Eta egurra, fin moztua zegoela. Korrika eta leisterka jeitsi dire herrira hurbildu dira bertan alkatea zenaren gana, eta erran diote, alkatea, joan behar duzu gora, ikusi behar duzu bertan ikusi duguna. Etxola batzuk daude, baina bertakoak, zuzenak dira ez gureak bezalakoak. Halakoak eginez gero, biziko gara hemen. Eta alkatea eta lagunak igo ziren, eta ikusi zuten, hango paretak beresiak zirela. Zeinek egingo ote ditu, galdetzen zioten batak bertzeari. Eta harrien artean gorde, eta lako batean, agertu zen. Erraldoia zen bera, bere bizarra iristen zen lurreraino. Eta sumatzen zen polliki basoan zebilela, bazuela burutan zerbait, eta bizarrazpian ere. Alde batera eta bertzera begiratzen zuen tentuz, eta inorretzela ohartzean, hartzen zuen bere bizarrazpitik lanerako erraminta, eta hantxe hasten zen. Herritarrak, leisterka jaitsi ziren herrira, eta erabaki zuten bilera bat egitea, nahitana jezkoa zela. Zer egin dezakegu? Berak duen erramintarekin, erres lortuko genuke herri hau eraikitzea. Alkatea! Ongian zaude alkatea! Espero dut baietz! Pentsatzen aritu naiz buruarekin, ipurdiarekin ez buruarekin, eta ohartu naiz, badagoela modu bat, guk aizkorak ditugu, haren gara joanen gara, basa jaunen gara, terrango diegu, basa jaun! Ikusi gure aizkora, bizitza edo eriotza, zuk erabaki, zure laneko erraminta gurea behar du. Eta jendeari, ez zitzaion ideia txarra iruditu. Barkatu. Eta bausa jaunekin hitz egiten badugu. Hitz egin, ze tontora pikoa nola hitz egingo dugu berarekin, bera erraldoia da, eta txikiak guazten aizkorak hartu da. Ta suposatzen duzu ezer egin zuten, ezta? Hantxe abiatu ziren, tipi-tapa-tapa-tapi. Iritsi ziren basora eta hasi ziren bere izena oihukatzen.
Eta lako batean, iritsi zen bera. Zer nahi duzu? Basa jaun, gu herritarrak gara. Eta badakigu baduzula lanerako erraminta bat. Hori eman edo ikusiko duzu. Eta basa jaunek, ez zion hitzekin erantzun, baina hartu zuen baten hanka eta jiraka bueltaka utzi zuen mendiaren puntan, bertze hartu zuen burutik eta eraman zuen erreka bazterreraino. Eta ondotik hauek, negarreztapenaz bueltatu omen ziren herrira. Handi gutxira, alkateak bertze bilera bat egin behartzela erabaki zuen. Eta elkartu ziren berriz herrian. Alkatia! Nik badaukat ideia bat! Buruarekin pentsatu dute, zipurdiarekin! Kontua da, pentsatzen aritu naizela. Aurrekoan bortz aizkora eraman genituen, baina 20 bortz eraman ez gero. Orduan bai basa jaunek kaka egingo du gauzetan! Barkatu, Baina basa jaunekin hitz egiten badugu? Hitzekin, hau beti bere kontuekin, guazen gaztiak! Eta andana bat gazte igozen basora. Eta gutxi batzuk bueltatu ziren negarrez, bertzen bila joan behar izan ziren. Eta gogoratuko duzue, bilera batean eta bertzean hitz egiteko proposamena egiten zuen pertsona hura. Katalin izena zuen. Eta egun batez, basora igo, terreka baisterrean jostatzen ari zela, hurbildu zitzaion. Zuk ere, nire sekretua jakin nahi duzu? Ez, ni jolastera etorri naiz. Jolasa? Zer da jolasa? Ba, lagunekin, ongi pasatzeko egiten dena. Jolasa. Eta harriak hartu taritu ziren jolasean erreka bazterrean. Ondotik, Kaitalinek erakutsi zizkion asmakizunak. Eta bukatzeko, bere kezkak adierazi. Kaitalin, hori ezin didazu eskatu, nire sekretua ezin dizut zuri kontatu, ulertu behar duzu, nire sekretua da, inorena gehiago. Egun hartan Kaitalin, etxera triste xamar bueltatu zen. Tristeago jarri zen ikustean, herritar guztiak lan zebiltzala, gau eta goiz eta gau, eta ez zutela etxe bakarra bat ere eraikitzen. Eta hurrengo egunean berriz ere bueltan, topatu zen basa jaunekin. Kaitalin, jolasten nahi alduzu nirekin! Ez basa jaun, gaur ez dut jostetan aritu nahi, triste nago. Herritarrak gau osoa pasa dute lanean, jo eta jo, baina hala ere, egurrekin ez dute lortu pareta bakar bat ere eraikitzerik. Baina Kaitalin, asmakizunetan jolas gaitezen! Basa jaun, entzun duzu edo ez? Ez dudala jolasteko gogorik. Zuk laguntzen alko zenidake, baina ez, nahiago duzu jolastu, ez duzu ikusten zure erramintak salbatuko zuela gure herria. Eta basa jaun, hantxe aritu zitzaion arratsalde osoa, ez baietz eta ez. Akaso jolastuta gero, akaso jolastu ondotik. Azkenean, esku utzi bueltatu zen Kaitalin etxera. Eta bueltan sentitzen zuen haserrea. Eta sumatzen zuen nola bere bihotza joaten zen ondotik eta azkarrago. Eta herrira iristear zela, ideia bat eduki zuen. Berak gaur, engainatu nauen bezala, engainatuko dut bihar bera. Eta hurrengo egunean, igo zen goraka, itxaron zion erreka bazterrean, eta orduan agertu zen. Kaitalin, jolastuko algara! Ez, dagoeneko ez duzurekin jolastu nahi basa jaun. Baina zergatik, nik badu sekretu bat zu jakin nahi duzuna. Basa jaun, ez zara enteratu? Atzo arratsean, ontza ibili zen bueltaka eta jiraka, gure basoetan barrena. Eta zure etxe ondotik pasatzean, ikusi zuen zure laneko erramintak ze forma zuen. Dagoeneko, ez da sekretu bat. Eta basa jaunen aurpegia, hasi zen gorritzen, igo zituen eskuak altxatut egin zuen garrasi.
Gaztain ondoaren ostoa, nire sekretua da, inorena gehiago! Eta momentu hartan, ingurura begiratu zuen Kaitalinek, hartu zuen ostoetako bat, eta laisterka bueltatu zen herrira, jo zuen alkatearen atea eta errantzion, hemen dago, gure begien aintzinean egonda hasieratik behar genuena. Egun hartan, hartu zituzten lapikoak, burnia urtu, zabaldu, eta eman zioten beharrezko forma lan egiteko. Gaztain ondoaren, ostoarena. Eta hala, polliki, sortu zituzten lehenengo zerrak, arpanak, trontzak, eta lortu zuten Euskal Herriko lehendabiziko herria eraikitzea. Orduztik, bertzain bertze eraiki dituzte, eta gaur egun, ezagutzen dugun Euskal Herria, horrenan berstez eta hortik abiatu zen. Beraz, sekretu gehiago jakinei badituzue, hauek bezalakoak, zoazte naturara, adibili, eta dauden sekretuei segi.